Etorriak Antigoko pelota txapleketara bere 75. edizioan gaur txapleketako torneoko laugarren eguna eta atzokoan sarrera guztiak saldu baldin baziren, egia esan gaur ere denak saltzetik ez gera urruti biliko. Atzo ia 300 lagun bertaratu zirenak, gaur sarrera hartutakoak orantxe gutxi 250tik gora baziren. Eta esan berrik ez dago, batetik hor telebistaz jarritzen dituzuenok asko baldin bazerate, zer esanik ez, pilotalekura etortzen direnak asko direla. Txapelketako laugarren eguna nioen, bikote bat aurten lehenengo aldiz atorkigunak, Gerriko Ordinez dauzkagunak, besteak Gerriko Gorriz ditugunak hauek errepikatu egiten dute, Gerriko Gorriz Beñate Zubizarreta eta Xoel Azkoz, Beñat Zubizarreta Ataundarra, 18 urte, Xoel Azkoz Naparra, naiz jaiotzez Etiopiarra den, baina oberenako pelotaria, hauek lehengo gunean jokatu zuten estreinekoz, egia esan ez ziren bat ere ondo ibili eta galdu egin zuten beren lehenengo partidua, 11 gelditu ziren, Oian Etxeberria eta Carmelo Lozaren kontra, hoientzat beraz gaur bigarren partidua eta bigarren aukera, eta egian azken aukera, ze gaurkoa galtzen baldin badute, ez daukat ezar eginek eta mentxe bukatzen da bere egintzako txapelketa. Eta irabazten baldin badute, ikusi egin behar, irabaziko balute zenbaten irabazten duten, ze lehengo gunean benetan tanto kopuru eskasa egin zuten, eta hor dago gakoa, irabazten baldin badute, ze tanto alderekin irabazten duten. Berein aurkarientzako, lehenengo aldiz hemen txapelketa hontan, 75. edizio hontan, Iker Egikuren Azpeitiarra, aurrelaria, 20 urterekin, eta Aingeru Bernaola, Bizkaitarra, Mañarikoa, 19 urterekin. Pelotari bakitza aurkeztu baino lehenago, bitxikeria modura esango dizuet, bi aurrelariek, beraien anaiak, profesionaletan dituztela. Eta batak enpresa baten besteak bestean. Adibidez, Ataundarrak, Beñate Zubizarretak, bere anaia Iraiz, Baikon dauka, garai bateko asegartzen, eta Iker Egikuren Azpeitiarrak, bere anaia Aspen, Julen, profesionala. Pelotari bakoitzaren aurkezpena egiterakoan, Beñat Zubizarretak 18 urte, metro bat 86 zentimetro, 76 kiloko pixua. Bere atzelaria Xoel Azkoz, esan dut, jaiotzez Etiopiarra, naiz oberenako klubeko pelotaria den 20 urterekin, metro 78 zentimetro eta 70 kiloko pixua. Bera da, Xoel Azkoz, metro 80tik bera dagoen pelotari bakarra, beste guztia, beste hirurak, metro 80tik gora egiten dutena dira. Urdinak Iker Egikuren Azpeitiarrak 20 urte, metro 84 zentimetro, 76 kiloko pixua, eta Aingeru Bernaola, Mañariakoak 19 urte dauzka, metro 85 zentimetro, eta pixuan astunena 79 kilorekin bera da. Esango dut, gaurko jaialdiak aldaketa baduela, bigarren partidurako. Jonan Peñalber, Nafarra Atarrabiakoa, Bilabakoa zen etortzikoa, bere tokia, Oñatiar batek, Inigo Erleko 21 urteko atzelariak hartuko du, metro 80 zentimetrorekin, ez da izango alare, gaurko jaialdiko mutilik araigina altuena, Adrian Azpiroz, Irurtzundarrak, metro 83 zentimetro ditu delako. Beraz, bigarren partidurako protagonista, Gerriko Gorriz izango ditugunak Josu Ulaetxea eta Adrian Azpiroz, eta Gerriko Ordinez, Aingeru de la Fuente eta Inigo Erle. Epaileak azken egunetan izan ditugun berdinak, Solano Jose Feliz Esartearra eta Mikel Txoperena. Epaileak begira pelotari, orain arte berozeko erabiltzen zituzten pelotakin aritu dira, eta noia torneorako pelota aukera zaiak prestatu dituen lau pelotekin. Egiz zarrera guztiak honek izalduko ziren, zarrera bakarri zaudela, keinu egin diatezan ez, azkenak hau izan. Bueno, epaileak deika lau pelotariei, eta pelotarien aurkezpenera zen. Aprobetxatuko dugu partiduak hasi aurretik. Beti diot, garrantzi handia dutela guretzat
babesle laguntza ezinbestekoa dela. Pelotalekura datozaren azar esanik ez. Horman berein iragarkia jartzen dituzten azar esanik ez. Eta Antigua auzoko tabernariena azar esanik ez. Adibidez, Jose Mari Taberna, Platero, Antiguoko bodegoia, eta zintzo gainera izaten dituzte hauek telebistak irudiak beren bezeroi eskaintzeko. Darena Taberna, hementxe pilotalekutik gertu, eta Gasteiz, haure pelotalekutik urruti ez dena. Laguntza gehiago, Trikugarri, Ñan, Bentaberri, Antzara Taberna, Olillos, eta Luis Taberna. Eta azkenik, aspaldiko Urgain, Bentaberri eta Zarika. Orain arteko beste partio askotan bezala ere, laguntzaile hementxe daukagu. Asier Arteaga Arratsaldeon. Zer moduz, ondo? Zer moduz dijoa zauria? Bueno, hotxe, sendatzen nahi da, así que ondo dijoa dena. Bueno, bateren bat atzo espaldi mazen hemen, kontatzen zigun Asier Arteagak zauri txiki bat izan duela. Bueno, txikia da, zer bat esatzen 20 puntu. 20 punta da eman dizkiotela eta bueno, egun batzuetarako baja izango dela, baina bueno. Bai, beti iztetan da beste gauza batzuk egiteko aukera, ezta? Hori da, hor erderatzetan bezala, no hay mal que por bien no venga. Azte burua, bueno, ezin jogatu. Asier, lehenko gunean ikusi genituen, atzoz komentatzen genuen garko jaialdea ikusteko irrikiz gogoz geundela, Garriko Gorriz Beñazu Bizarreta eta Xoelazkoz, Garriko Ordinez Igarregi guren eta Ingeru Bernaola, bi aurrelariek aipatzen nuen, anaiak profesionaletan dituzela, Beñatek Iraiz, Ikerrak Julen, ondo zagotzen dituzela pelotaria dira. Bai, gaina, bueno, teknifikazion entrenatu zen dituten pelotariak, eta bueno, hasiera bat emetzen partidu irieka izan leike, eta ikusiko du, abertze eskaintzete duten lau pelotariek. Bai, Asier, zurea oso abajo entzuten nuen, da ber? Bai. Orain oso, orain primera. Bai. Bueno, pelotarien aurkezpena egin dute, epailena ere bai. Leon Castilloak abezea ateratzen duen. Iker Egigurenek Asier askotean zakia txokotik ateratzen du. Esatera nijoa, beti baino den hemen berazu zaiak egiten ari zenean, harritu egin, Zabaletik aritu da ateratzen horrek ez du zertzer esan nahi. Bueno, hori da, ikusiko du nondik ateratzen, ezker petoa da, eta, bueno, gaitasun hauke, bai txokotik bai Zabaletik ateratzeko. Ez daukate denok, konfiantza hori, baina, bueno, Ikerrek konfiantza handio saiekin eta ikusiko dugu, aprotxetu zen. Asier, galarratetik nator, presak eta korrika, eta azan nolako ustekabekoa. Urriza zen oso favorito, eta galdu egin du. Anzaren kontra 23 eta 30. Joder, zoriona. Lehenko gunean Juanenearen kontra punturik gabe, gar punturik gabe, bukatu da berez atxapelketa. Bai, eta, bueno, beti favorito nagusi bezala jotze Urriza, ala jogarra olako. Dirua bere aldeia doblean atera da. Noski. Gero gaina, ez hau zeu bendik Urriza, normalen pixka txapelketak lasai azten ditu, eta gero nola jotean koraka semifinal, final inguratu ala. Baina, bueno, dago txizun Ansak, oso ondo da hola, aurrekoan Barrenetxean kontra bai jugatu zunen, hasieran bentaja hundi hartu zuen Barrenetxe ikaragarri joatzen ez delako, baina, bueno, Ansak ere bere armak akutsi zituen, eta, bueno, zorionak emendikan, Imanoli. Jende asko gaur galarretan, da horien artean Martina ilusioa egin dit, ez duen, espaldien ikusi Martina nuen ikusiko, frontoen ikusiko, baina horretan ikusiko. Eta Luis Mari López Rekarte bere garaian Realeko, Deporreko, Barsako jokalari izan dakoa, atxizen, udara kortarako xeta gehiagorako ere aukera ematen du, neguen ere ez txarra, hor, bekira, Julen, Ikerren anaia. Gustoko du horrek ere handigoko pelotalekoa. Bueno, basakea urdin. Gure kornometroa abian jartzera goaz. Eta beste ematen digun partidu bat. Zubizarreta eta Laskoz, Garriko Gorriz. Egin guren Bernaola, Garriko Urdinez. Sakea baningoen, txokotik. Iker egin guren txokotik. Horro, lautorian egin botea. Ia gozera eraman du. Eraman Laskozak. Egin guren ekazkarra zatzeratu. Laskoz. Hau guzo tanteo txarrarekin gandu zuten, eta, bueno, atzokan posible izan zen. Fernandezek eta Oliedenek
ez bakarrik irabaztea, aurrekoan egurra hartuta gero, baizik eta final eriterako zartera luzea. Ez dakit hemen, hola partida hasi horretan ikusten duzun. Giparetakoa Eigurenek ondo jaso duzu, zarretak nola ikusten duzu partidua? Bueno, hasieran ezin duna, partidu irikia, eta nik uste bi aurrelarik punta-punta gorrelari da, enpresak gertutik jarraitzen duzten pelotarik, eta nik uste partidun gakoa bi aurreko kuadrotan egongo dela. Bernaolak adutako pelota izan da, ezkerrez, eta hemen epaileak Solanok egiratzen dugu bi zenbakitun pelotarekin. Ari girela horrela. Zubizarreta sake atera, airez erantzun. Eigurenek, atzera Zubizarretak. Bernaolak ezkerrez, txakoan. Laskozek atzera. Bernaolak eskuinez. Arrimauzako pelota. Ezkerrez, Laskoz. Aso Bernaolak. Estetikoki dotorea da Laskoz, Laskoz, lauteretik. Ezkerrez ardi utxekinez. Eigurenek Zubizarretak azeratu. Bernaola bostetik ondo. Laskoz. Hora! Bana! Atzelarik bakitzak tanto bat galdu. Markagailoan bana. Otzuen pelota horrek ezer baino? Ez, ezkerrez ongi gozatzen zidea pilota, baina kasunetan gehiagi hartu du. Sakea, Eigar Eigurenek, txokotik. Aire sartu da Zubizarreta ondo. Eigurenek eskuinez atzeratu. Laskoz, bosteretik. Bernaolak, gora, bueno. Beste bat? Galdutako 3 pelota eta 3 atzelariek galduta. Bernaola 2 galdu ditu, Laskozek bat galdu du. Eta momentuz, horriak Zubizarreta Laskoz irabazten 2 eta bat. Bi atzelaria pilota astintzeko gogoz, etorri dira? Zubizarreta sakea. Eigurenek ezkarra ere zerantzun. Zubizarreta girutik boztu. Eigurenek jaso. Txarra Zubizarreta esku inizeman. Bernaolaren pelota kadagona da. Bostean bote egin ezarri, Laskozek eraman. Eigurenek bote da 3. kuadrotik luze. Laskoz, bosterritik. Bernaolak. Ezkerre Laskoze bosterritik. Aukera Eigurenek. Txokan utzi, ondo Laskoz. Bernaola Zabalera moztu, ez du asko ireki. Txokara Zubizarretak, Eigurenek jaso. Laskoze boleaz, Eigurenek botera 2. kuadrotik. Zubizarretak ezkerrez atzeratu. Bernaola lauteretik eman. Zubizarretak antxa Zabalera. Aso Eigurenek. Zubizarretak txokan utzi. Biak joan dira, ez batak eta ez besteak. Biak atekatzeko ziren, Eiguren ere bai, ez dira horrondoko pondu. Eta 3 eta bat. Biak eramateko pelota zuten, baina hor aurretikan... Zubizarretari apuntatuko dira. Bai, du gabe. Eta hor aurretikan Eigurenek izan du, gantxo tanta maitzeko aukera, baina txokoan utzi eta zeinen ongi kurritu den txokoa Laskozek. 3 eta bat. Baina Zubizarreta eta ondarrak sakea. Zabalean lautarrian bote egin eta Zabalera atera du. Bernaolak erantzun. Laskoz. Irutik. Eigurenek ezkarra Zabalera. Zabalera moztu Zubizarretak Eigurenek jaso. Zuen arreza. Zubizarretak ezkarrez. Bernaolak Zabalera. Laskoz. Atzeratuz. Bernaolak botera. Laskoz. Lautarritik. Lauterdi Bernaolak Zubizarretak ezkeraz dejada txokora, Eiguren badoa, jaso. Zubizarretak atzeratu. Bernaolak ezkerrez. Bere gorputza lurrean izan duelarik Eigurenek piedra egiteko arrisko zuelako Zubizarretak aukerako pelota. Luze jokatzea erabaki, Bernaola lautik ondo jaso. Ondo utzia. Iruterritik Laskozek. Airez Bernaola. Moztu Zubizarretak. Bernaola Zabalera, Laskoz doa pelota bila ondo jaso du. Bernaolak lautik ezkerrez. Bestean Laskoz. Bostetik Zabalera Bernaola, Zubizarreta jaso, Eigurenek aukera txokoan, tanto. Ederra Iker. 2 eta 3. Bai, hor Zubizarretak, pilota justera joan da, baina txapatik ikusiko du. Pare bat metrora jo du, eta hor aukera eman dio, aurreratu eta sartzeko. Lehen esan dugu, batin eta baina Zubizarretak Laskozek irabazten baldin maute ez duela zertxo ere. Esan ez du azela momentuz final erdietara. Esake ona. Bai.
baina galtzen badi maute txapelketetik kanpo. Eta noski, Eiguren eta Bernaola irabazten badi maute, hau epai finaleritan izango diratekela. Laskozek, bosterritik, Eiguren, iruan, luze jokatuz. Laskoze seiterritik Eigurenek aukerako pelota txokoan, berriro engainatu du, Iruna. Bai, bikain egiten ditu momentuak, horrengo honetan ere, eta ziren ongi pausatu den. Eta zeinen garrantzitsua den pilotaren bila ongi joatea, pilotaren ezken ongi sartzea. Baina hori ondo egin ezkero, hauzak asko errazten dira. Iruna. Eigurenek azken bi tantoak egin du da biak berdina. Hor da, Azpeitiarra txakatu sakatzera. Olea Zubizarretak erantzun. Zubizarretak aukera, moztu zabalera. Eiguren, ezkerrez atzeratu. Laskoz. Eigurenek aukera, txokoan berriro. Zubizarretak biparetakoa, Eigurenek nola la jaso du, ondo defenditu da. Iruteretik Laskoz. Bernaolak irutik jotako ezkerka da, mitxe datorratzera. Errebutu ondotik Laskozek eraman. Eiguren egotera. Txokoan utzi, Laskoz ahi. Ondo jakatu da, baina ezin jaso. Lauta iru urdinentzat, Eiguren Bernaola aurretik, Eiguren iapuntatzen digun irugarren tantoa. Bai, hanka bizkorra ditu Xoek, orain ere ongi jetxi da txokoak urritzera, baina ez du ongi sartu eskuan. Iritsi ongi eginda. Lauta iru. Zakea, Iker Eiguren entzat. Lauta erdien bote egin, sake atera, erdira. Laskozek eraman. Ezkerrez Eigurenek, Zubizarretak zabalera. Biparetako Eigurenek. Ez da asko irikei, Zubizarretak txokoan sartu. Ezkerrez biparetako arain berak. Eigurenek dejada zabalean. Zubizarretak jaso. Bernaola boleaz, defenditu zondo. Eigurenek zabalera gurutzatu. Eigurenek jaso. Eta tantoa berak egin. Tanto polita. Gorriak ondo dominatu dute tantoa, lan asko egin du Zubizarretak, baina azkenean Eigurenek erabaki 5-3. Bai, tanto mugitua, oso bizia, ongi jokatua eta jendea gustora. Atzo, xier, zarela guztia zen, zirla? Bai, atzo jende gehiago zen. Bai, seguran nire kaskatzeako eta gaur hori bakarren bat izango da, nortzan dagoena eta atzo. Hala ere, gaur ere, zarela oso ona gaur ere. Bai. Ia bete dago, ez dakit bete, bai. Profesionaletan bertan ere zemajean dirure baino gutxe bare. Firmatu genuke, Zake atera du Eigurenek bolea zerantzun Zubizarretak. Eigurenek gitarritik. Zubizarretak ezkerraz jaso. Bernaolak bainariekoak atzean jarri. Ezkerrez Laskoz. Bernaola berriro lauteretik atzeratu. Laskoz zeitik. Eigurenek irutik atzeratu, errebotera da pelota. Laskozak ezkerrez eraman. Eigurenek txokan moztu, Zubizarretak jaso. Beste aukera Azpeitiarrak, biparetako bat. Zubizarretak zabalean utzi, Eigurenek jaso. Ai. Tantoa gorrien zautzen laugarrena Zubizarretaren merituz. Ez zuen pelota xamurra baino ondo jaso du. Eramoteko moduko uste zuela nik Eigurenek. Bai, tanto erdi egina zuen. Eta berak ebatzekien eta txokoan goixo ustera joan da. Biltzera besterik ez, baina eskuan kartidatu zaio. 4-5, Zubizarretak eta Laskozek 4. Eigurenek eta Bernaolak 5. Gero eguraldi sargoria dugu gaur eta nik uste zola apur bat irristatzen dira pilotariak. Egoaiz hau egin tabak izineki. Betire pilotariak irristakorra goten dira eta 4-5 Antegoko pelota txapelketaren 75. edizioko 4. egunean. Hor da Zubizarreta sakera. Erdi atera du. Bernaola zeitik, gora! 5. Zakez egindako estreinako tanto. Eta partiduko 3. berdinketa. Bana egon dira, Iruna egon dira, 5 daude. Zubizarreta sake atera. Bernaola zeitik. Laskoz. Lauteretik atzeratu. 5 erdi Bernaolak. Laskoz, Eigurenek aukera. Ezkerrez Laskozek atzeratu. Botibolaz Bernaola. Zubizarretak iruteretik atzeratu. Bernaola 5 erdian. Ezkerrez Laskoz.
Bernaola lauteretik atzeratu. Ezkerrez askoz, ondo. Euren engantza zabalera minik egin gabe, ez du bater ireki. Ondo bildu Zubizarretak, jaso Egurenek. Hortxe du. Askoz aurrera pelota bila. Errebotera doa. Bolea sartu da bostaria menariakoa, ara. Ez dakit hor Zubizarretak ze egine izan duen. Ez dakit pelota jone izuen, Laskozi utzine izan dion. Ez dakit ze egine izuen da, Xer. Nik uste bi gauza gertatu dira, bat berak uste duen txokora batera ziola, frontixetik, eta gero estroputzera egin du, baina hain aurrean zein izan du, txokon uste dira tanto izango diat, eta jotzea erabaki du, baina oso desorek altuko du. 6 eta 5 urdinentzat. Berdinketa urdinen alde utzi da. Sakea Zubizarretak. Lautaria mute egin, sakea intentzio guztiarekin zabalera. Botibuleaz Laskozek eraman. Egurenek moztu. Zubizarretak jaso. Egurenek utzi Bernaolari. Honek irutik ezkerrez atzeratu. Laskoz, segiterritik. Egurenek irutik. Ondo Iker. Laskozek lauteretik. Nahi dudakoa iruditzei da. Ezkerrena. Eraman Bernaolak. Zubizarretak moztu zabalera tanto. Zeina. Ederra. Eta Zubizarretan uste hori gehiagotan egin behar dela, Zabaleko rai hau askotan txokoan jokatzen du gehitxo. Eta kontuan aukita ezkerraten kontra jokatzen nahi dela. Nik uste eskuia gehiagotan bilatu dut dira. Atzo komentatzen genuen, Asier, Jorge Fernandezek eta Aratzoli denek lehenengo partidua gaudu egin zutela eta atzokan irabazi baino lehenengoan itxurak azkerra amatu den atzo oso ona. Eta hemen Zubizarreta eta Laskoz ere lehenengo egunean baino askozaz ere irudi hobea ematen ari dira. Bai, zalantzari gabe. Eta beti, txapaketaren hasieran ere komentatu genuen, azkenean pilotaleko oso berezia da, pilotak ere askoz ere motelagoa dira, eta horrek gaitzen bai du, jende asko etortzen dela, eta zona handiko txapelketa dela, pelotari bai zerten dute nerviosismo puntu hori, nola aurkituko diren lehen partidotan, eta lehenengo partido hori ez da arrexi zuten. Markagailua zeina, partidoko laugarren berdin eta oso partido horekatu da. Laskoz, lauteretik arrimatu pelota. Bernaola bosteretik sartu ezkerra. Laskoz, oso bat ere galuta, mitzu sartu zego pelotarekoa. Botiboleaz Bernaola. Aurrean Zubizarreta txokoan moztu, tanto. Ondo. Baina Zubizarreta tanto ederra egin du. 7 eta 6. Bai, txaparen gain gainean eta guzti zen gainatu du, Iker Eguren. Begira, Xier, markagailuan amairu tanto, eta egindakoak begira, zi. Bai. Erritmo aldetik eta ez dut izango ikargarri bizi jogatzen nahi dedik, baina tantoak zentzuz jokatuz eta egindako asko. Zubizarreta sake atera, ezkerri ere zerantzun Iker Egurenek. Ez zuen urdi, Laskozek txapa. Errebotera, nerezatu nahi izan, falta izan da. Ezker Orman jo du. Bai, Ezker Orman koska bat jo du. Bernaolari apuntatzen dugu falta, ez dakit errepikapenik ikusiko dugu, baina gainera biak batera dirazi dut eta arrazoi guzti izan dugu. Sake atera Zubizarretak ezkerrez Bernaolak. Laskoz, lauteretik. Eskuinez Bernaolak. Laskozek botera laugarren plazatik atzeratu. Bernaola zeirik eman. Lauan Laskoz. Bernaola bosteretik. Eskuinez Laskoz. Ezkerrez pasa Bernaolak, Zubizarretak ezkerrez. Berriro bia joan dira, eta ia okerra egin zuten Egurenek eta Bernaolak pilota bera jone izatea. Gantxa zabalera egin Egurenek ondo, Zubizarretak jaso kontrakatxatik, Egurenen pelotaka da atzera zabalera, eskuinez Laskozek. Hirugarreko aurretik Egurenek ondo moztu txokoan, tanto. 7 eta 8. Polizia tanto, Asier. Bai, horri Iker Eguren kantxaren erdien ezkerrez jazten denean arrisko handia du. Ikusi dugun bezala, txokoan jakua egiteko gai da, zabaletzeko piloteka zabaltzeko ere bai, ormai joa jokotzeko, atzera jokotzeko, abaniko handia du. Tanto egin urdinak eta pelota aldatu, eta Solano epaileak adierazten dugu, bizemak itun pelota dela. Atea du sake Egurenek ezker Ormari lotuta, Laskozak eraman. Egurenek botera aurrean. Bigarreko azotik gozartako atzera, errebotatu Laskozek, eta eraman! Zaila zuen benetan, beste pelota bat atzera, eta hau ezin.
Azken hau aire jotzeko behar zuen. Hau ezin. Genera entxaloak. Ez zuen errez aurrekoa, Ez, binera Gainera, zaila ezkerra zen. zeraman. Bai, eta atzera korrika izin duala, ez zijoala, eta meritu dugu pelota eman du bai. Zortzina. Partiduko bosgarren berdiketa. Bana, iruna, bosna, seina eta orain zortzina. Zubizarreta esakea, Zabalera. Bolea zeran, Zubizarreta gehiguren ebarkatu, Zubizarreta gerantzun. Zabalera, ez dage justu horixe nahi egin izan duen Bernabalak. Netzako bai. Baina iruteretik dejada. Zabalean jarri eta tantoa. Netzako lau urgatu zaio botea eta etxi-etxian Zabaleran egin du dejada. Laurtxo geratu da, eta etxi-etxian Jakua Zabalera bikaina. 9-8. Sakea Zubizarretak. Markatu, eguren sakea Zubizarretak. Erantzuna Zubizarretak. Laskozak zeitik, euren hirugarren kuadratik azeratu. Seian Laskoz, euren ikusi Bernalari. Honek lautik. Laskoz erreboto notik seitaritik eraman. Euren pelota bila laugarren kuadrara. Indartsu batzean jarri errebotera doa. Laskozak eraman. Euren beste aukera ba, biparetakoa, ez du bateri ireki. Kaso Zubizarretak. Lauti Bernalak azeratu. Errebotea zen Laskozek eta eraman. Eurenek aukera. Gantxoa, antzeman dio bai. Zubizarreta zer egin hartzuen. Atzera Eurenek, Laskozek eraman. Txokoan pelota. Bernalaren pelotaka da. Laskoz, ezkerra irez oso ondo. Eurenek irugarreko dut imoztu txokoan, tanto. Ondo Iker, 10-8. Eta Iñaki, partida asko gustatzen ez zait, Tanto asko, etxe egitea gutxi, eta bi bikotea Bai. oso jokatu. Bi aurlariak oso ondo eta bi atzelariak ere inolako aitzekeri gabe. Bai. Sakaren jabetza dutenean aprobetxatzen. Lau eta hutxeko partzialarekin urdinak, galtzen egon dira 8 eta 6, irabazen ari gira 10 eta 8. Sake atera du, Eurenek. Eta tanto. Sake zegindako estreinekoa. 11 eta 8. Eurenek Sakearekin hausi egin du. Eta Zubizarretak, bosnako berdiketa eman diena. 5 eta hutxeko partziala. Bai. Lehen osan dut, bigarren partidako aldaketa daukagula. Jonan Peñalberze jokatzekoa eta Arrabiakoa, eta bere ordezkoa Inigo Orle, 21 urteko Oñatiarra. Zagit ezagutzen duzun, bere berri baduzun. Entzutez bai, baina ez dut aukera izan bera ikusteko. Aukera ez banago bere, Lazkao klubean aritzen dena. Bai, lapetkin, bai. Garriko gorriz izango dituko Josu Olaetxe eta Adriana Azpiroz, eta Garriko ordinez Aingeru Ela Fuente eta Inigo Orle. Pelotariak utxarte txiki batekin. Urdinak kantxaratzen azkenak. 3 tantoren errenta ona. Eta lehen gunean 11 galdu zuten, ja kontrariak 11 egin dizkieten ezkero. Honek esan edo, tanteorako beti dutela arriskua irabazten baldin badute ere, galtzen baldin badute noski kanpoan dira, baina irabazten baldin badute ere, hori komeni. Kontrariak galik eta tantatzen gutxien egitea eta momentuz 11 egin dizkiete. Laskozek ezkerrez. Euren hirugarren kuadratik. Zubizarretaren bolea. Lautik, jaso Bernalak. Zubizarretak irutik atzeratu. Bernala zalantza izan du, botera, airez, azkenean botera. Zabalera Zubizarretak Eurenek ezkerraz jasoa. Laskoz, lautik. Bostaritik Bernala. Ezkerrez Laskoz, bolea Euren. Zubizarreta Zabalera moztu eta tanto. Ondo bainat. Bai. 9-11. Indarrean zabaldu du, bizi-bizi eta ez egiterik ez hor, Iker Egurenek. 9-11. Saldu bere burua Ikerrek, goleak horrekin. Sake Zubizarretak. Hor da bainat. Zabalean bota egin, Sake gurutzatua, Egurenek airez erantzun duena. Zubizarreta dejada txekora, Egurenek jaso, Zabalera. Zabalera gutxi, Zubizarretak, jaso Bernalak, Laskoze jaso. Bakoitza jugada egitera joan da, orain Egurenek Zabalean, Zubizarretak jaso. Hau da tanto hau. Ezkerrez bota dejada. Bernalak, Zubizarretak hori eta tanto. Gaina.
Txagua eta katua bezala ebili dira. Eiguren da Zubizarreta, Bernaola berak ere aurrarien jokaldiak egin izan ditu, eta azkenean atakundarrak erabaki. Bai, edera tanta. Jendeari gustatzen zaizkiolakoak. Asko. 10-11. Sakea Zubizarretarentzat. Eta pilota ez dugu aipatu, baina pilota egokero utzi pilota lekunetarako. Baina Zubizarreta. Sakea zabalean. Bosterritik Bernaola gerantzun. Laskoze bostetik. Bernaola katzera. Laskoze jaso. 10-11 partidua. Bernaolak eskuinez arrimagutako pelota, Laskozek ondo jaso du, Eigurenek eskuinez jokatuko du. Zabaletik irutik atzeratuz. Sega Laskoz ondo, Eigurenek aukera, txokoan dutzi, ez du engainatu Zubizarreta. Honak atzera, boleaz Bernaola, ona mandio. Laskozek iruteritik. Bostean... Irutzei dinaki gaurkoan 20 banakoatik, ez da bela urrutik dugu. Bueno. Irutzetek Benko etxera, pelota zaleak eskertuko izue. Bosterdi Laskoz. Eiguren akutx. Tanto harrikusi dut zokoa, baina ezkerrez ez osmatu. Eigurenek adu duen lehenengo pelota. Eta partiduko 6. berdinketa, 11. Oraindik gainera ez dugu ikusi, 20 banakoa Antigon, 23ra jogatuko litzatekena. Hori final erdietan. Finaletan zuri. Final erdietan. Legilan ez. Bai, legilan ez. Baduka bere logika ere, asier tanteoa kotutan hartzen da. Noski. Berdinketa kasuetarako eta. Ez nezu hartu. Atzera Laskozek. Bosterti Bernaola. Laskoz. Lauteritik atzeratu. Ezkerrez Aires Bernaola ondo, Mañariakoa. Engeru. Laskozek bildu, ezkerrez Aires. Eigurenen Zubizarretak jaso. Bernaolak pelotak adatzera. Bostetik Laskozek Eigurenek zabalera moztu duztu baterireki. Bildu txokora Zubizarretak. Jaso Eigurenek. Laskoz, laugarreko arrotik zabalera. Eigurenek Aires, bolea Zubizarretak ez du ondoko. Eigurenek, dejada bota du baino. Ezin bolea horrekin inoren gainatu. Nabarmen genditu belako. Ezkerret iparetako Zubizarretak. Jaso Bernaolak. Bera jota, atzerari aurrelari postura, orain Eigurenek atzean. Arruan eta tanto. Tanto ederra Eigurenek egindakoa. Pilota lekuturik, atera du pilota. 12-11. Ederra. Que cámara mugitu ez, porque he temido por mi vida. Eigurenek egindako pederatzi. Eta Zubizarreta berak ere egindako zazpi. Bada, zerbait. Sake azkeiteararentzat, hor da Iker Eiguren. Sake atera armari lotuta hor da, arreboteko zulo ondera, Laskozek eraman. Eigurenek botera 3. kuadrotik. Zubizarretak ezkerrez eraman. Eigurenek moztu txokoan. Zubizarretak ora. 13-11. Zubizarretak aldu duen 2. pelota. Sakearekin, tanto bana egin dute. Zubizarretak bosnako berdinketakoa. Eigurenek 11-8. Eiguren sakean. Txokotik. Baina arteko dena bazalatzea. Bolea zerantzun Zubizarretak. Eigurenek irutik. Laskozek eraman. Atzera pelota Bernaolak. Ezkerrez Laskoz. Eigurenek eskuinez. Atzeratu. Laskozek ezkerrez. Eigurenek atzera. Laskozek bostertik. Eigurenek utzi. Bernaolak lautik. Laskoz bostertik. Bernaolak. Hala. Zubizarretak erratzaki ikusi du hortantoa. Bai, presa gantxean hor. Eta galdu egin du. Presa gantxean. 14-11. Beharrik ez du eros pilotaka horta sartzeko, hanka gaina ongi tinkatu gabe. Pazientziare ona izaten da. Erratu egin da Zubizarretaren gutxitan egiten ditu horreako akatxe galabe, 14-11. Iker Eiguren sakean. Otamano zerantzun Zubizarretak. Bernaolaren pelotak adatzera.
Laskoz, bosteretik. Eguren zabalera. Zubizarreta zabalera, ara. Aurren astraputz egin du hor, iritsi da pelotara baino, ezin jaso. Zubizarretaren meritua, eta gorrien aldeko 12 garrantantoa. 12 eta 14. Irriste egin du, ala eta guztiz ere pilota jotzere ailegatu da, baina oso desorekatu iritsi da, eta ezin berdean sartu. 12 eta 14. Sake Zubizarretak. Geratu sakea. Eurenek gantxo zerantzun. Zubizarreta txokora. Eurenek iruti jaso. Zubizarretak indertsu atzeratu. Beza gainezazte pelotak alazko duen da 13 eta 14. Zubizarretak egindako beheratzi garrana. Tanto ederra. Hori itxe da, inorez dago lekura botatzea. Polita izuna bai. Zubizarreta sakean. Erdi ateratako sakea. Bernaolak zeitik ondo erantzun. Laskoz, zetik. Zeian da Bernaola. Laskoz, zetik. Lauterki Bernaolak. Ezkerre Laskozek, pelota galdu. 15 garrana urdinentzat. Laskozek galdu duen bigarren pelota. 15 eta 13. Hasian pilotak galdu ezkerrez, gola joan ziona, eta kasu honetan ere ezkerrez, kasu honetan behera. Izan dugu, Zubizarretak eta Laskozek galtzen badin maudea txabek eta hementxe bukatzen dela, bere egintzat. Egigurenek eta Bernalak irabaziz final herritan daudela. Ez dakitena da, irabaziko balute zenbagarren postuan. Bernalak bigarren. Bueno, gintza final herrietan. Hortarako irabazikin behar. Laskozek errebotetik eraman. Egurenek zabaletik eskuinez bildu, Zubizarretak ezkerrez zabalera berriro. Egurenek eskuinez atzera. Laskoz, zeigarren kuadratik ezkerrez. Azpeitia da kantxa erdian. Ondo Iker, errebotetik gertu behar du pelotak, errebotean sartu du. Ikain. Eskoa sartu ere bai. Joel Azkozek botibolia zemateko, baina ez zuen tokirik indarra emateko pelota horrigitaz Egiguren merituz. Urdinen aldeko 16 garrana, 16 eta 13. Partiduko alderik handiena, Asier. 3 tantoko aldea. 11 eta 8an, 14 eta 11an, da orantxe 16 eta 13an. Eguren esakea. Laskozek erantzun. Egurenek irutik. Zeia Laskoz. Egurenek txokoan utzi. Zubizarretak ondo. Bernalak ezkerrez zabalela bidaline, baina kantxa erdian utzi du eskura Laskozentzat. Bolea zeraban Bernalak, ez dutxarra Zubizarretak. Moztu. Bernalak dejada zabalera. Zabalean utzi baita ere Zubizarretak, Egurenek arramatu eta zera bestetan da bat oso nazian dijoana. Ezkerrez Egurenek atzeratu eta 17 eta 13. Bai, hau Zubizarretak ezkerrez izan du, aukera zabaltzeko, ontarretxo joan da zabaltzera, baina ez du eskola ongi zartu, eta hortik aurrera urdin hartu eta tantoren agintea. Gustatzen zaio Bernalari ere hortzen enredatzea, Bai, eta, bueno, ongi erakusten ari da, Ñakoa oso ongi manejatzen dela, Lau pelotariak atxeen txiki bat hartzen. Esan dugu neurketa lehenengo partian oso orekatu izan dugula, 6 berdinketarekin 11 edo arte. Bana, 3, 5, 6, 8, 11. Hori izan da azkenengo berdinketa eta hortik aurrera urdinak nagusi. 14 eta 11, tanto batera gertu dira galtzen ari erenak 13 eta 14an. Baina berriro 3 eta 8ko partziala sartu dute urdinak eta lautantoen errentarekin. Aholku emailerik ez dute hemen pelotariek, baina Zubizarreta gardu dut zio, bere aitare mintxe dago. Dugandik gertu batzean, aitaren aholkoak entzute. Sake Egiguren entzat. Txokotik txokora. Laskozea jaso bosteretik. Egurenek moztu zabalera. Tanto oso garrantzitsu hau, Bai, gorri ez da bat atzeratu Egigurenek. Laskozea bostetik eraman. Lauti Bernaolak atzeratu. Bereko eskorra egin dio. Ezkerrez Bernaolak. Laskoz. Lautik. Zeiti Bernaolak eraman. Laskoz arrimatutakoa. Egurenek iruterrik ezkerrez atzeratu.
Eskuinez Laskoz. Bernalak iruteretik atzera. Laskozek txapagainan utzi, biparetako batekin erantzun. Egurenek Zubizarretera iritsi da pelotara. Gozale. Jokaldi egin izan du Zabalea, baino. Tantoak horrien zat. Urrien zaparkatu. Eguren apuntatuko diot, ezta? Bai, eramateko moduan iritsi da, baina ez intentatio ere utzi, Zabaleko puntan jaku egiten saiatu da eta kanpora joan zaio. 18 eta 13. Tanto garantizua zen gorrientzat hau. Bai. Atera duzakea. Ui, ez zuen pasako arrestu urruti izango pelota horrek. Zubizarretak boleaz erantzun du. Zubizarretak orain atzera. Zotamanoz Bernalak, Zubizarretak txokora. Eguren txokora jokatu. Jaso Laskoz nahiko egin du. Eguren ekeinu egin Bernalari, honen pelotak adatzera, errebotera doa, ez? Boleaz Laskoz. Eguren txokoan. Txokora baita ere Zubizarretak, Eguren jaso. Pakea nahi duenek eta pelota adatzera. Zabalera Laskoz zekatzean. Bernala jaso. Zubizarretak txokora, Eguren jaso. Laskoz, bostaretik. Lautik eskuinez Bernalak, Zabalera Zubizarretak, Eguren jaso. Laskoz. Bernalak, zeu zaiarra dokan kafe horrek asier. Ezkerrik esko. Bernalaren pelotak da. Erreboteko zulu ondotik eraman Laskozek. Eguren edeza Zabalera, jaso Zubizarretak, utzi Eguren Bernalari, pelota leku guztia beretza zuen, aurrena atzera joateko intentzioa, ikusi du Zubizarretak zela jagatuko pelota hortara, Laskoz ez daketa jagatuko zen edo ez, baina txokora bota du, eta aza pelota galdu duen Bernalak. Bai, nik uste... 14 eta 18. Lau gauza pentsatu dituela atzerako moztu niako egin, normabiko. Ze txarra izaten den hori, 14 eta 18. Ba, 33 minutuko partidua. Txarra izatea lau gauza pentsatzea, baina aukera hori egitzea ez. Ba, bizi, eman lehitzake, akatxorrek, bikote gorriari. Kusiko du, Zakea Zubizarretak. aprobetxatzen duten. Bernala bosteretik. Gero Miguel Aiaztegi handiaren anedota bat otatuko izan, hiru aukera izan bako egitako bat. Ezker Egurenek. Zeitik, Laskozek, gantza Zabalera, ederra Eguren. Ederra. Arrisko handirik hartu gabe, baina bizi, bikain. Bazen Eibarko pelotari bat, Karral izeneko artista. Garai hartan oso famatu eta Alamuz, bantzen min partidu batera. Ez kafearekin bakarri zerbait gehiagorekin eta kriston redikula ginen mentzuen da. Miguelek esan mentzuen, ze pasatu zeik moten da? Joder, pelota zetorren da, 3 pelota ikusten izkian. Bat ikusi beharren ikuta, Miguelen erantzuna. 3 pelota ikusita bakarrari ere ezin eman. Ba hori. Hemen hori. Honek ere 3 aukera ikusi dituta, edo lau, eta txarna aukera. Eguren, 19 irabazten urdinak, Eguren eta Bernala. Laskoze bostaretik. Bernalak indartsu atzeratu. Laskoz ezkerrez. Egurenek aukera, txakoan, arroegi utzi du. Laskoz bera atzea utzi eta horrela junda pelotaren bila. Bernala bostetik. Zubizarretak txokora, ondo! Jaso Egurenek, piparetakoa, kanpora. Tanto egin azteko ba. Baina girik edo, 20 eta 14. Zubizarretak galdu duen laugarren pelota. Detaile txiki horietan erabakitzen dira, bai tantoak eta askotan partidak ere bai, nik uste Zubizarretak erdi geratu ere egin da, hain ongi utzi du txokoan, ez uste zuen ez zela ailegatuko, baina Iker Eguren oso bizkorrik dira, iritsi, ailegatu eraman eta beste piloteka da jotzera behartu. 20 eta 14. Zan dugu, badi eta Iker Eguren Bernalak irabazten balien botez final herritan daudela, eta noski txapeketa emintxe bukatuko litzatekela Zubizarreta Xoel Laskozertan bi partida galdu ondoren. Biparetako ederra Azpeitiarrarena, 21 eta 14. Eta hauen urrengo neurketa, irabazten ari girenentzat, Oian Etxeberria eta Carmelo Lozaren kontrako izango da, biak ja sekatuta final erdietarako, hori irabazten duenak multzoko lehenengo toki izango luketak, altzaileak noski multzoko bigarren tokia, baina biak final erdietak.
oraindik ordea tatu egin berute, Egurenek eta Bernaolak. Ordu Iker, sake atera du. Laskozek erantzun. Egurenek irutik atzeratu. Laskoz, bostarritik ezkerrez. Egurenek atzera pelotaka da. Laskozek seitik ezkerrez. Bernaolak eskuinez atzean, Laskozek eskuinez baita ere. Eguren kantxa zabalera, ez du bateri ireki Zubizarretak atzeratu, boleaz Bernaola, Zubizarretak utzi. Laskozionek atzeratu, defenditzera Mañari Arrata ondo, gantxo zabalera, da. Gantxo zabalera Zubizarretak, Egurenek airez erantzuna izan du, baina tantoa gorrientzat, 15 eta 21. Eramaterekin ez da konformatu eta Ornabikoa efektua eta guzti joatzen saiatu da Sotamanoz, eta erabakitza hartu du. 36 minutu partiduak. Zubizarretan eta sakea. Atera du. Hor izango du. Ezkerrez Bernaolak erantzun. Laskoz. Lautik. Bernaolak eraman eskuinez. Laskoz. Laugarren kuadrekin. Egurenek ezkerrez. Ala moztu diparetakoa. Zubizarretak moztu. Bernaola Erne Lautik. Zubizarretak aukera kantxa zabalera. Paso Egurenek, zabalera berriro Zubizarretak, Egurenek oso. Hau pake bila pelota atzera. Laskozek ezkerrez eraman, Egurenek txokora. Zubizarretak ne, ez zuma pelota horrek ezertxo ere. Hortxe zegoen ba. Hortxe zegoen. 22 eta 15 emaitzarekin. 37 minutuko partidua. Diote emaitzanekin Iker Egiguren eta Ingeru Bernaola. Final erdietara. Peña Zubizarreta eta Xoel Askozentzat bukatu da txapelketa. Eta hauen multzoan Iker Egiguren eta Ingeru Bernaolarekin batera Fidel horietan dira, Oian Etxeberria eta Carmelo Loza. Datorren astean izango dira elkarren kontra. Hori irabazten duena multzoko lehenengo tokian, multzo buru izango da, eta galtzailea bigarren tokian. Bueno, ez esan mehirea zozier, ez da esmatu pronostikoan. Ez da esmatu. Oita bandako nahi zen nuen, baina bueno, berdin da. Bai, 10 eta 11 ematen zuen, baina bueno, partida hautsi eginda. Eta pena Zubizarreta eta Xoel Askoz, txapelketatik kanpo geratzea, oso pilotari gustagarriak, gustura ikusten dituguna, baina aurten honetan agur esan barko dute, eta bueno, merezimendu osoz Eguren. Premioa. Ez da posible, Iñaki, hoi, ez da posible. Premio. Egun eta zazpi? Ez berrunda marra. Meika hoen die. Berrunda mar. Bueno, zer egingo dugu ba? Lehen egunan saria eta gaur ere bai. Hobe izango nik hartzea sario, Iñaki, iritzi. Jokatzen dugunaren seinale. Ez da sinistiko da. Bueno, elkartzetatara noa. Ai. Neskak badakigu nola egin, adi jarri eta elkar lagunduz. Lasai aterako gela zelaira, eguneko eguna eman bar dugu. Gaur bai. Aurrelariekin jokatu behar dugu, bale? Blokeatuta segi. Eutsi, bai! Bultza, venga, venga, venga! Ixo, hemen nerea gaitza. Ondo, ondo! Ondo! Hori, hori, hori! Venga, aurrea! Eutsi, eutsi! Eman egurra! Bai, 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 bai! Euskara, bihotzetik Espainetara. Eguren, arratsaldeon da zorionak.
Atzaldeon, eskerrik asko. Begiratu lasai kamerari, azpeidialde mata-mata egongo da begirata, ezta? Bai, batzuk egongo begira kuadriagu daula, eta, bueno, poza eman diogu, así que guztua. Bueno, lehenengo partea oso orekatua, 6 berdinketarekin amaikanera arte, gero ondo nagusitu zerate. Ba, igual hasieran fallo batzuk inditeu, gora eta hola, eta behaiek fuerte hasi die, eta bainat aurrien behakin jolazte oso zaila, eta orduan gero pentsago igual atzea gehiago kargatzi pixke, da aukera errezago honan azkenin, orduntxe intentatzi tantu bukatzen, da nik ezamen nuke funtziona gula, Amalautan da puntatu izkitzut, Iker. Era guztietako, esakarekin bat, aurrean asko, atzean ere bai, ez dago gaizki, ezta? Ba, egia izan frontoio honetan lehenengo partidu eta oso guztua. Pentsatzen nuen gaski ebiliko nintzela, ze atzenin lehenengo partidu eta frontoie espeziala izen da eta, baina asko guztazat egile izan, asko. Giroa bai politia, Ba, hemen anai da jokatzen zunien ikusten. Bai, ikusi Julen etorri dela gaur ere. Bai, anai da jokatzen zunien beti hemen egote ginen, ikusten da beti hemen giroa harra gotea eta zezanik ez jokatzen nahi zanin. Iker, partido jokatu da, semifinaletan, finalerdietan, ez dago gaizki, Bai, suerti dukien nun, lehena behaiek galduintze bela, eta orduan guk aukera hori genuen, gaur topea etortzie eta semifinal eta klasifikatzie, da bain urrena lehen o bigarren nola... Ez dakigu zeizetan da nobe aurrenak gelditu dut bigarren melgitu, baina Oian Etxeberria eta Carmelo Loza ere kontrario serioa dituzu, Bai, YouTubeetik ikusi nun partidu behiena eta haiek pareja oso indartsu da, bilek oso jotzaiek da bromaik ez da partidu hortan. Zemuz ikusten da YouTubeen ondo? Bai, ondo ikustea, oso ondo. Gero gaitzekeari gabe. Ez, oso ondo ikustea, oso ondo. Bai. Oso ondo Iker, zorionak. Bai, eskerrik asko. Hau ez kontatzen digun, Beñat, gero izango dugu gurekin aingeru. Beñazu Bizarreta, Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Pena, ezta? Lehenengo gunean ezin, gaur resto hartu dituzu lehenengo partia, baina gaur ere ezin. Bai, azkenen bi egunetan, menez bate ondo sentitu ez. Bate indarria bezala, bukatzen enun gozatzen, eta hoi pena horrekin ez dutela bate gozau, bi partidu hauetan. Lehenengo partian ematen zuen izango genuela aukera gehiago eta partidu estuago izango genuela, baina bigarrenean ez da posible izan. Ez, hoi, gaur lehenengo parten bastante txukun ikusten hasi gala, baina gero esan dizutena, enun bate gozatzen bukatzeko orduan, emateak honez, eta hoi, ezin izan da ez. Nola dijo udara, pentsatu nahi dute, Beñat, beste asko bezala partidu asko eta torneo askorekin izango zarela, ez? Bai, bueno, aurten igual partidu pixka gutxiko ginez, ekain maiatzaldea bai mina hartu nun, ezkerreko sorbaldan, eta bai pare bat partidu utzi ditut, eta bai, baina alare partidu nahikoa, eta bai, ezin kagau ez. Ba, eskerrik asko eta animo. Bai, eskerrik asko zuei. Bueno, abertze kontatzen digun Aingeru Bernaola, Mañariakoa. Aingeru, Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Zer moduz? Ondo, lehenengo aldiz hemen jokatzen da, ilusioz jokatzeko. Ederra, antigo, ezta? Esaten da, azerari entzat, ez dela frontoio nahi izaten lan asko egin behar da, defenditu asko egin behar da, baina bueno. Ba, bueno, niri holako frontoi be gustatu egin jate, noizien behin pelota peaurrin topetan dozu hemen frontoietan eta ziku edanez, da, bueno, guztetan ez noizien behin be holako frontoietan jokatzie. Gaina, gustora ibiltzera, pare bat dejada eder bota dituzu, txokoan ibiltzera ere gustora ibiltzera. Bai, niri esatotxo moduen, holako frontoietan, besteetan biziz hauetan defendi duten dut normalien aurrera, baina hemen frontoietan gehitxo hau eta dekotenien, nipe aukera dekotenien, alda nien atprobetxau. Materiala benetan espeziala, ez da oso gutxi ibiltzen den pelota, kuadro bat, gehinez kuadro terdi, baina hemen alako materiala behar du. Bai, ikusi dut, hemen gehiago ezin da egin, baina nik lehenengotan ikusi danez onino pelotara egiteko kosta, eta beste frontoietan erreza, baina hemen kosta onino egiti, baina bueno, ondo, hemen gero hartuten nien apurtxo bat, ondo, gusture. Giroa espeziala ez da, Aingeru? Giroa, ambientea, espeziala. Bai, kriston giroa, YouTubetik eta ikusten dutaz bideoek, eta ikusten kriston jente pillo goten dala, eta gaur be asustu dut geratu naz. Kriston jente pillo eta kriston ambiente oso ona. Gaurkoa irabazi ja semifinaletan zaudete, finalerditan zaudete. Urrengoa daukazuna Oian Etxeberria eta Carmelo Lozaren kontra. Bueno, irabazten duena aurrena, galtzen duena bigarren, baina ja finalerditan egoteak beste lasaitasun bat ematen du. Bai, nik lehenengoetan ditorri naz, hau irabaztie bai edo bai, eta gero ja presiñoek bajatuko direz, bestela hau galdu eskero gero presiñope gora egin dau, eta bueno, holan irabazitxe, urrengorako be apurtxo bat tranquiltxu hau. Azkarrik asko eta zorionak, Carmelo. Zuri.
lehenengo partiduak eman beharrekoak eman ditu, gogoratuko dugu berriro Iker Egiguren eta Ingeru Bernaolak irabazi dutela 22 eta 15koaz, baina Zubizarreta eta Xoel Askozentzat, emaitza honekin Iker Egiguren eta Ingeru Bernaola ja final erdietan sartuta daudela, eta baina Zubizarreta eta Xoel Askozentzat bukatu dela aurtengo Antigoko txapelketa. Eta atzera aipatzen dizuen, da gaur ere aipatzera noa, jakineko genukeela nondik ari zareten partidua jarritzen. Adibidez, batek idazten digu begira, nondik. Cardiffen, baina Antiguako txapelketa galdu ezinik, eskerrik asko. Cardiffera oporretara joan izango da segurunik, pentsatu nahi dut. Eren hor daki, doan bizi da, doan lan egiten du, baina begira, Cardiffeti partida ikusten. Ba, ikusten zulei, mezu horixe. Bidaltzen badi guztue. Nun ari zeraten partida jarraitzen, balazak esan. Comentábamos que nos acaba de llegar un mensaje de uno de los televidentes diciéndonos que está viendo el partido del Campeonato del Antiguo desde Cardiff. Si queréis comentar algo desde dónde nos estáis viendo, pues ya lo diremos. Eskerrik asko, bigarren partidurako protagonistak kantxan berotzen ari girenean. Josu Ulaetxea eta Adrián Azpiroz Gerriko gorriz dazkagunak. Garriko Ordinez, De La Fuente eta Erle Oñatiarra. Pelotarien aurkezpena orantzi egingo dugu, baina uzia zuen bitartean hemen gauzatxo bat begiratzen. Olaetxeak eta Azpirozek gaur hemen bigarren partida dute. Lehengo egunean irabazik entzuden, Amiano eta Pezetxearen kontra 22 eta 13. Bi irabazleak Olaetxea eta Azpiroz biak oso ondo aritu ziren. Amiano eta Pezetxea bat zein besteak gaizki aritu ziren. Eta gaur noski Olaetxeak eta Azpirozek irabazten baldin badute, ja final erdietan. Eta Baldin eta De La Fuentek eta Iñigo Erlek irabazten baldin badute, itxaron egin behar. Urrengo partidura arte, urrengoa zer pasatzen den. Zailkatuta izango irakorriak irabazten baldin badute, eta urdinak irabazten baldin badute, esan bezala itxaron egin. Bueno, Manesek abisatuko dit, jakinaraziko dit, mezuren bat iristen baldin bada, iristen denean, nun ari zareten torneoa jarraitzen. Nun zein herritan edo nundik edo dio zuen. Bi pelotari Gerriko gorriz dazkagunak, biak nafarrak, biak irurtzungoak, Josu Ulaetxeak 23 urte ditu, metro bat 83 zentimetroko altura, 78 kiloko pixua. Adrián Azpirozek metro 83 zentimetro nortzen du, 20 urte ditu, eta 83 kiloko pixua dauka. Eta Gerriko Ordinez eta Azkagunak aurrena gogoratuko dugu Jonan Peñalber zelari lanetan aritzeko gaur hemen, Atarrabiakoa, baina azkenean Iñigo Erle Oñatiarra daukagu. Aurrean, Aingeru de la Fuente, Nafarra, Eugikoa, metro 82 zentimetrorekin, 78 kiloko pixuan, eta bera zelaria Oñatiarra, Oñatetik lagun batzuk etorri gira, egin artean bere garaian Euskal Herriko Pelota Federazioko kide izan zen Iñaki Galdostera baita, esan dit, hombre, etxeko bat, hemen egon ez dira derrigorrez horri barra. Iñigo Erle ikustera, baina Oñatiarrak ere bai. Erleko 21 urte, metro 80 zentimetro, eta 87 kiloko pixua. Bide atzelariak, begira ze mutiko puzte ditugun, Erlek metro 80, eta Azpirozek metro 83. Eta aste hontan, txapeketak azkena eta gaur usteguna izan baldin baditu txapeketako egunak, datorren astetik aurrera, berriro ritmo normalean sartuko gera, eta honela, aste arte eta aste azkenez, eta datorren astean ja gainera, final erdiak erabaketak entuko dira. Eta urrengo astean, txapeketako laugarren astean, baina emakumezkoak ere sartuko dira, aurten gainera nobedadea badakizu zein den, emakumezkoak orain arte hemen burun-buru jokatu dute, baina aurten binaka izango dira. Eta datorren asterako, hori,
aste arte eta aste azkenez, begirari nahiz, non ditudan datorren asteko partiduak, berdin da. Ez paut aurkitzen ere, berdin da, oraindik izango duelako zuei jakinarazteko aukera. Pelotarientzako deia, eta pelotarien aurkezpena. Elite mailako partidua jokatuko da, hau ere ligaxkakoa. Gorriz bi Nafar, Urdinez, Nafar bat eta Gipuzkoar bat. Esto también es de la liguilla, ¿vale? Hemen dauzkegu lau pelotariak prest, jokatzen hasteko. Eta aurkeztu ingo izkizue. Babesleak ere izaten dugu torneo ontarako. Unanukoa. Eta gero partidua hasi eta gero agian joan ere joango zaigu. Aholkoen naipamena, beraz, guazen manez nahi duzunean, aipamen horrek itxe. Jose Mari Taberna, hemen Antiguan, dena dira Antigo osokoak, Platero, Antigoko bodegoia, Danena, eta Gasteiz. Trikuarri, Ñan, Antzara, Olillos, eta Luis Taberna. Eta azkenik, aspaldiko, Urgain, Bentaberri, Campus eta Zirika. Asier, pelotariak lanerako prest eta gu ere bai, bigarren partida kontatzeko prest. Olaetxe eta Aspiroz nioen, lehengo gunean hemen izan zirela eta irabazi. Gaur irabazten baldin moduten noski finaleritan dira. Galtzen baldin baduzu esan nahi. Ez dirik izango finaleritan, baina itxeren egin beharko dute. Eta kontrariak ondo zagutzen duzun Aingeru dela fuente. Eta Inigo Arle Oñaterraren gan ere erreferentzia dira duzu. Diote, ondo zagutzen dituzula, lehenko guneare ikusten dituen. Bi Nafarrak arbizuko biak Olaetxe eta Aspiroz. Ez, lehenko nire nintzen izan. Hemen zinelakoan. Dela fuente eta Erle. Eta partidu hasi da, gure kronometroa maksimaliak jarri dugu. 8 eta 2 minututan. Tanto jokoan da. Erlek estu. Aspiroz pelota kabaltzera. Ezkerrez de la Fuente moztu. Aire sartu da Olaetxea. Atzera de la Fuente. Ezkerrez Aspiroz. Oñat garrak Erlek estu nizeman. Aspiroz ezkerrez. Lautik Erle. Ezkerrez zabale da moztu Olaetxea. Paso de la Fuente. Olaetxea ezkerrez. De la Fuente gotera. Bolea, erra izan da bolea. Tanto ere bai, Olaetxearena. Horretzegoen atxiki susmorik. Gara bolea. Zeina ongi sartu zaion eskuan. Irrizte egiten dian oinetako ekin arazoren bat zuten, edo? Gare baten, akortzen ez, Coca-Cola botatzen zen orduan. Bai, eta gaur egunera, bai, egentiko, bai. Azkenako Coca-Cola, azukrea du eta azukre horrek, Ogotu itxasten dela kolorrera. Sentsazio ematen du, bai, ogotu itxasten dira. Okerrena da, gero, tekin ere gehiago bilatzen deola, gero askotan iristako rago eta gero batzen. Azkero zen pelotak adatzera. Ezkerrez Erlek. Diparetako aire Olaetxeak, jaso de la Fuente. Morea Zadrian, Morea derra, bai, lauti jo, baina bete-betean txapera. Azkero zegaldu duen lehenengo pelota. Bana marka gaioa. Saskira pelota aldatzera. Bat zenbaki duna. Nik etxaperenak agirazten digu guri. Baina, noski, agirazten dira bereziki pelotariei. Akin ezaten ze pelotarekin doan, orain izakera de la Fuente. Ezkerra zara Adrian Ekutx. Misterio hori gabeko pilotaka galdu. Ez daketa Aingeru izena asko gutxi dago, baina bitxia, gaur hemen partidan bi Aingeru. Aingeru Bernaola Mañariako, lehenengo partidan aritu dena. Nik egia zen. Eta orain aritu dago Aingeru de la Fuente egikoa. Nire inguruan ez ditut, asko ezagutzen Aingeru izeneko, baina bitxia, bai. Biek hemen, bi Aingeru. Erleren pelotak adatzera.
grazia egin dugu. Deabrutxo ere izango dute. Aurreko partidan grazia egin dut, ikerregi guren eta bai Bernardo Lentzok lehenengo aldia Antiokon aritu dira. Batak eta besteak esan diate, YouTube bidez segitzen egituzten la partida. Oso ongi, modatu dira lehen egun izateko. Olaetxeak galdu hemen Zabalean, eta 3 eta 1 urdinak. Aingeru, De La Fuente eta Iñigo Arle aurretik. De La Fuenteren zasakea. Bueno, galdegin dizuet, nondik ari zeraten partida guztia, baina ez dugu erantzun bakar bat ere jaso. Seinale zertxo ere zen, guztura gizten segitzen. Zake atera De La Fuentek, ezkerrez erantzun Azpirozek, De La Fuente txokan utzi, bado Olaetxea, honek ere txokan utzi, ondo ez, ondo iritsi da Erle, Azpirozen pelotaka da, De La Fuente atzelari, eraman ezkerrez, Olaetxea zabalera, atzera Ingeru. Azpirozek, bezopuzko egin jo pelota atzera. Erlek ere bai atzera. Palanka ederra du. Bai. Mugimenduan azten dena ikusi besterik ez dago. Biak edo dira makalak, batek 1,80 m, Erlek besteak 1,80 m. Erle oinate harrek. Olaetxeak ezkerrez. Ezko inez Erlek. Azpiro zirutzen darrek. Bikai. Erreboteko zulundura, eraman Erlek. Aurrera egiteko ere tuntzera Olaetxeak. Olaetxeak irutik atzeratu. Erlek goleaz, bale. Olaetxearen beste pelota bat atzera. Eta hau ere airez eraman Erlek. Eta goleaz etxetan, tanto Olaetxe. Polita. Haze bibok goleak da. Eta irukoa. Biak goleaz eginak. Eta horreko dantan bezalaxe, peloteriak ementzikatuz, beren oinetaka guztitzera. 2 eta 3. Zakea atera Olaetxeak eta erantzun atzelari. Erlek. Giroz, Adrián. Lauteretik atzeratu, ezkerrez Azpirozek ere bai, Erlek Zabaletik, bostetik Azpiroz, irutik atzera, ezkerrez eraman Azpirozek, Uzi Engeruk, Jetxi, zepa gainean Zizarle ondo, Olaetxe Zabalera, atzetik etorri zizkatu Azpirozek, baina Olaetxeak atzeratu du. Eskuinez eraman, Olaetxe Zabalera, De La Fuente jaso, arro pelota atzean. Azpirozek eskuinez. Lautik Erle. Azpirozek. Partida zerako gorra. Olaetxeak laugarren badotik. Engeru De La Fuentek aukera. Diparetako airez eta tanto. Eta gizte pasatu zain hor De La Fuenteri. Bai. Olaetxeak egindako tanto eta markaioan 3. Desorekatu eginda, eta azkenean dira txokora Zabalera, azkenean azul. Partiduko bigarren berdinketa. 6 minutu partida hasi dela eta 6 tanto. Eta hauek ere hasi urduko izarritan. Erakarri jokoagatik gaur ere bero egiten duenako. Biharko oraindik ere bero handiako dago iragarria. Zake Olaetxeak atera zotamanoz erantzun Engeru De La Fuentek. Azpiroz. Eskuinez atzeratu De La Fuentek. Adrián Azpiroz egitik eraman. De La Fuentek ezkerro Zabalera indartzu ondo Olaetxea jasoa. Beika emildua. Lautik atzeratu Erlek. Azpirozen pelotak adatzera. Erlek lauteretik. Bostarian Azpiroz. Onditxatu dira partiduan, lau piloteria. Bai. Lan asko egin marko duela hemen bikote irabateak. Bueno, gauzaiak ere seguru lan asko egin duela. Zabalan jarri da Engeru De La Fuentek eta Josu Olaetxeak ez du jaso, De La Fuenteren merita tanto ondan urdinen alde hautsi da berdinketa 4-3. Eta oso dotore, zabaldu estetikoki ere bikain.
Bueno, eta hor, ikusen itzule zeratenei, gogoratuko dizuet, txapelketa honetan argazki lehiaketa bat ere badagoela. Eta parte hartzeko noski nuntzera etorri behar duzuela. Txirein elkarteak antolatzen duen argazki lehiaketa da, eta beraz, etortzen baldin mazarate, basegatera argazkiak eta biheri. Baldintzak, pilota lekura etorri ezkera, hemen ikusiko dituzue zein diren lehiaketa. Gainero, Ela Fuenteren pelotaka da. Arturo Zekaraman. Zertan da eta lehiaketa, Iñaki? Argazkiak ateratzea guztizioen etorri eta pilotari argazkiak egin. Zuna izuna, edo ikuslei, edo kantzari edo zuk ikusten duzuna. Begira. Ezak izan bateko den, berren urreko den saria edo... Aingeru Ela Fuenteren pelotaka da zapaira joan da, gora joan da. Eharrauen ba. Galdu duen lehenengo pelota eta beste berdinketa bat. Bana izan ditugu, iruna izan ditugu, eta orain launa da. Mezuak. Batek dio, Marisa dio, Mutxo, Aingeru, begira. Edurne kanberin jasen dago la partida ikusten. Eskarrik asko Edurne. Kanberin zetek ikusten gauz. Haupa erle dio honek. Bueno, eta nola izan da bostalokoa? Ez dut ikusi da? Gora jadegin dio Azpirozu. Azpirozu gora? Ez da leku txarra Cambridge. Jungo algaitu gineak. Cardiff ere, bai. Handik gane. Oporretan joteko toki txarrik ez dago. Edo, mozti bera, Hemen argi gatxik, gure. Bai. Gantxa zabalera Olaetxeak, Aingeru Ela Fuente jaso. Ezkerrez Olaetxearen pelotaka da. Bolea zeraman Erlek. Azpirozek indartxo atzeratu. Erlek boleaz. Aukerako utzi dio Olaetxeari. Honek giteriatik atzeratu. Erlek boleaz. Erraduk. Azpirozek atzera. Erlek aire zeraman. Olaetxeak botera, irutik. Boleaz Erlek. Txokoan Olaetxeak, ezkerrez Aingeru Ela Fuentek atzera. Azpirozek seitik. Bostean Erle. Eskuinez atzeratu. Azpirozek. Erlek eraman. Olaetxeak ezkerrez, zabalera. Aingeru Ela Fuente jaso. Olaetxearen bolean. Oñatiarrak Erlek atzeratu. Azpiroz, seitik. Biparetako Aingeru Ela Fuentek eta tanto. Ederra. 6-4. 6-4, partida zera ona. Pilota ere hotx ederreko eta jokatzeko, lara egin barreko pelota. Baina... Azira eman dute laureke partida. 6-4, 6 dituzte ordinak, Aingeru Ela Fuentek eta Iñigo Erlek. Lauan dira, Josu Olaetxea eta Adrian Azpiroz. Lehen gogoratu dugu, Olaetxeak eta Azpirozek irabazte baldin modute final erdietara. Baina, galtzen baldin modute dira, aukeratik izango dute. Begira, Olaetxeak galdu duen pelota izan du. Orduan, tanteo itxaron berko genioke. Edo berezik hirugarren partidari. Nola bukatu zuten, lehen jardunaldian? 22 eta 20 okeratzen. 22. Baina orantxe esango izu. 22 eta 13. Amiano eta... Oso gaizki eritu ziren biak. Honei Amiano gaizki eta antxena pesetxeko izutara ere gaizki eritu ziren. Bai, itzerez bentzat favoriten artean sartu barrekoa, bikote hori? Saka Aingeru Ela Fuentek. Azpiroz, azteritu. Olaetxea jokatu zuen oso ondo. Olaetxearen pelotaka da atzera. 7-4, ezkerrez Erlek eraman. Olaetxeak irutik atzeratu. Erreboteko zure ondora. Erlek eraman da txokoan jarri. Ezkerrez Olaetxea zabalera. Ondo de la Fuente. Azpiroz buzkarreko adotik. Betxi eta txokora de la Fuente Olaetxeak atzeratu. Erlek buzkarritik. Ezkerrez Azpiroz. Zota manoz atzera Aingeru Ela Fuente. Seitik Azpirozek eraman. Erlek jetxi zabalean, ondo Olaetxea. Ernez zegoen. Bai. Ezkerrez Erlek. Olaetxearen bolea txokan hona da. Jaso Ela Fuente. Olaetxeak ezkerrez atzeratu. Erlek boleaz. Ezkerrez Azpirozek. Seitik Erlek. Olaetxeak eizki utzi txokoan. Biparetakoa ez du barkatu Ela Fuentek tanto. 8-4. Bai, bere burua saldu hor, Olaetxeak. Eta
gozakaiz dabil, ezker airez gozakaiz dabil, orain ere ez zaio zuen ongi sartu. Boleaz bai, goleak ederra jodu tanto honetan ere, baina min gehiago egiten da, ezker airez, boleazekin. Lehenengo tantoetan oreka izan dugu, bana iruna launa, hortzi azkenengo berdinketa, eta hortiko nuntz urdina nagusi, 8 eta 4. Eta berandu etorrienari gogoratuko diogu, lehenengo partiduan Iker Egigurenek eta Ingeru Bernaolak finaleriterako txartela lortu dutela, 22 eta 15koa Zubizarreta eta Xoel Azkoz menderatuz, eta hortzu bukatu dela Zubizarreta eta Xoel Azkozentzat torneoa. Aitzitik Iker Egiguren eta Ingeru Bernaola finaleritan dira, eta lehenengo tokia jokan izango dute datorren astean Oian Etxeberria eta Carmelo Lozaren gotokotuz. Pelatarientzat utxartea, Laura Gaxerita, altzatzen aurrena Inigo Erle izan da, beste Laura Gaxerita, tertulian Jose Feli Solano eta Mikel Txaperena epaileak, seguru pelotaleko kontu egin izango direla. Kantzaraia Erle, eta galtzen ari diren ere komeni, alik eta tanto gehien egite. Kondo lehenko gunean, bai, 13an utzi zituzten kontraria. Baina, bueno, horrendik asko patazio partidu hori. 8 eta 4. Lau Fernandearekin, De La Fuente eta Inigo Erle irabazten. Hor da De La Fuente. Sake atera. Tanto. Sake bikaina, sake laburra atera du. Mina handia eginez. Partiduko lehenengo tantoa sakearekin. Aurreko partidan gogoratuko dugu, sakez tanto bana egin dutela. Zubizarretak bat egin du eta bakarra ere Iker Egiguren. Aingeru De La Fuente sakera. Neurketa zitzaigula, oraitxe ordu lorden 15 minutu. Kanta jokoan. Olaitxea zotamanoz. De La Fuente jaso. Seideritik ezkerrez. Gora! Adrián Azpirozen pelotaka da. Azpirozek galdu duen hirugarrena. Eta ia asier bentaja serioa. Bai. Zitantoko aldea. Bai. 10 eta 4. Bai. Eta gauza handi egirik egin gabe, txukon jokatuz, alde polita dute. Egira eta festa ere ez dela falta hemen antikuen erraldoiak eta hor dauzkago. Gantzari, eskertzeko da. Ze gutxiago, Donostian auzoetan ere festa banatzea. Bai, eta gaina... Ia derrigorrez hortzi aldezarrean da bulebarrean da egon hartzinen da. Asko gara, hemen auzotik ateratzen ez gerenak eta eskertzeko da. Bai. Festa Donostiko auzo ezberdin edera eramatea. Bai, eta eskertzeko da baita ere giro euskaldun hori mantentzea, ez? Donostian hiri handia, bueno, hiri bada behintzat, turista asko pezimena, baina mantendu dute euskal giro eta euskal hantasuna. Txapa. Erleren pelotak ezkerrez, Bose Dijotako horrek txapa hartu du. Eta espantiko partez tantoa Garriko gorrek ditugun entzat. 5 eta 10. Ea orain, pilota datu dute eta pilotarekin batera santoiera egiteko gai diren. Sake atera, Olaitxe. Eskuiniz erantzun Erle. Zabalera moztu Olaitxeak. De La Fuente jaso eta txakoa jarri. Olaitxeak ezkerrez ondo. Eskuiniz Erlek. Azpirozena justu arte dut txapa gaina, ez dakit lehenengo botean, bigarrenean, biparetako eta Olaitxea ondo. Ondo. 6 eta 10. Bai, nahi lehenengo botean eramana irutu zait, Oa ikusiko du errepikamenean, ez du ikusiko. Baina biparetako derra. Ala ere ongi bukatu du. Olaitxea ez dagoen horrepailaren zait. Ikusi du aukeraz dukela eta 6 eta 10. Sakea Josu Olaitxearen zat. Irurtzungo 23 urteko pelotaria. Atera du. Ezkerrez Erle, Oñatierra. Azpirozen pelotaka da. Onagarri. Ondo libratu du, bai. Hala? Pelotalekoak egindako tantoa. Bai, zorte txarra. Bai. Bai. Hala Zegi zein, Hori ikusten dugun errepikapena. Erleri emango diogu. Bai, ala emango diogu. Hor jartzeatik pilota. Bai. Beregi galdetuzko nahi eta egindula igual esan,
pelota hortxe hildak gelditu da. Bai, nik uste, ikusten da, zerbait Kuskaren bat edo... zikinen bat edo, Efektu arraro egin du eta ez du boterik egin. meritua, horra botatzea. Bai, erleri apuntatu dira. Oñate Herreren pelotak adatzera. Boleaz Azpiroz. Aingeru Belafontek ere indartzu atzeratu du. Ondo, Zeiti, Boleaz Azpiroz. Belafontek moztu. Olaetxea jaso dituterritik. Belafontek keinu. Erlek atzeratu. Boleaz Azpiroz. Aingeruk aukera txokan utzi. Olaetxeak atzeratu. Boleaz Erlek zabalera intentzio guztierekin. Olaetxea Erne. Boleaz bikaina. Bigarrenean? Bigarrenean. Ez zeus, Jose Feliz. Bigarrenean garbi. Ez da gide paiak. Bai, niretzat ere, bai. Eta tanta gorri. Bai, begira. Tanta gorri. Aber, errepika pena ikusten dugun. Ez zuk ikusi gara gineki, bigarrenean garbi. Zazpi eta naika. Bai, eta... Horretziko dugu. Gauza da, korrientzako dela tantoa, eta zazpi eta naika dauzkagula. Sake atera Olaetxeak, erantzun Erlek. Ederra. Ederki gurutzatu. Oraingoan bai. Olaetxeak eta tanto. Oso ongi gurutzatua. 8 eta naika. Bai, eta askotan zein garrantzitsua izaten horrelako erabaki txikiak, Bai. 12 eta 7 eta sake izatetik. Tanto bat entzun izan errentzat zuretzat. Eta sakea. Sakea, dena. Bai. Bueno. Erle. Bueno, kontu llegala izaten dira. Bai. Batzutan alde eta batzutan hori da. Kasunetan emozionentzako bete izan da eta horri begiratu dugu. Asier, hori futbolean askotan ez dute entrenatzaileak eta ez da, bai. Egun baten alde eta beste egun baten kontra. Egun baten kontra eta beste baten. Hori da. Boleaz Olaetxeak, Aingeru Belafontek azte tanto egin duen, Anabi eta Zurtzi. Gaztatu indi, txaparen gainean. Sake Aingeru Belafontek erentzat. Neurketa izatzula, 20 minutu. Hor da Aingeru. Lautardian botekin, sake atera, eskerraz Olaetxeak aire zerantzun. Belafontek eskerraz atzera hemen zabalera. Badulekoa. Azpirozek eraman. Hiru territik Erlek. Sotamanoz Azpiroz. Eskuinez Erlek atzeratu. Azpirozek botez bosteritik. Kantxa erdian botea. Zeitik Azpirozen pelotak adatzera. Zeitik Erlek eraman. Olaetxeak botera irutarrian. Ikaina pelotak da. Errebotera doa. Tanto. Ez da joan baino. Zeitik Boleaz Erle sartu delako. Errebotetzeko garbi izango zen. Boleaz saiatu da ere baten. 9 eta 9. Ez du esko nongi sartu. Agian errebotatzeko ere egokiago izango zen, Garbi izango zen. Errebotetik bueltan pilota. Lake atera du. Ezkerrez erantzun Erlek. Olaetxea biparetakoa, Belafonte jaso. Ezkerrez Azpirozek. Erlek atzeratu. Azpiroz. Ezkerkada bikaina. Zabalean utzi Erlek. Ederra. Jaso Olaetxeak eta berak zabalean egin. Ustakebean erabat errapatu du. Aingeru Belafonte. Eta amargarrena, bitantora torri gira. Bizkorra da Olaetxea, Zeitantoz, 4 eta 10. Eta ere, bitantora torri 10 eta 9. Partida hona ikusten ari gara, negi. Bai. Hakea, justu erantzun Erlek. Olaetxeak atzeratu. Belafonte giruzaretik eman. Ezkerrez Aingeru. Boleaz Olaetxeak. Ezkerrez Aingeru Belafontek. Azpirozek eraman. Ezkerrez Belafontek. Barrun. Zalantza daukat. Bai? Zalantza daukat. Etzekia da. Kanpora dio. Jose Feliz Solano epaileak. Zalantza, baina barrun irutu zaitea, hasiera batenak. Errepika bero zer dioen. Kanpora esango nuko. Bai, errepika gaina lamaten bai. Marra gainean, baina kanpo kaldetik nik uste. Tanto batera.
Bueno, badakigu zuetako batzuk Cambrisen zaudetela, Cardieffen denik ere bada. Komentarier batekin egaldi madezue nun zabiltzate, lasai esan. Batek dio, haupa ingeru, beste batzuk txalo besteak, Marisak txaloa bialtzen ditu. Ainhoa da haupa ingeru dioena. Eta esan dakoa, gurekin harremaneta jartzeko erreza daukazu gustoratu zaudeten partida ikusten, nun zabiltzaten, zer iritzi zaizuen, nola ari den Olaetxean, nola Azpiroz, zer buz ikusten zuen ingeru, gara fuente edo, zer buz inigo Erle Oñatiarra. Orantxe aukera. Partidaren ari den bitartean zuen bezuak irakorriko ditugu, eta gero ja partida aukatzen denen hor elkarrizketetara joko dugu, eta hor ja ez dugu aukerarik izan. Eseritari gorriak, Olaetxe eta Azpiroz, tanto ederrak asko bi aurlariak, Asier, zazpi dauzka Olaetxeak, oitetik, sakez ez du bakarra egin, eta ingeru dela fuendek, guztira zi dauzka, baina sakez egindakoak bi ere bai. Aurrelariak pilota ongi mugitzen, bizi, eta atzelariak ere zen baino zein, sendo jokatzen. Olaetxea sakean, 11 eta 12. Ezkerra zarle, aukera. Olaetxea zabalera, erki gurutzatu dut, tanto, 12 na. Eta zinen garrantzituen sakea, pilota leku honetan bosta eta postu erdian tartean sartu ezke pilota. Hortik kentzea oso zaila da, altura pilota leku honen bakua du. Atzeraia asko zentzeko aireko aukera hori kentzea eta zabalean minan dira ere. Aspaldeko partez berdinketa launa izan ditugu eta orain 12 na guztau. Olaetxearen pelota kada bikaina. Golea zerlek eraman. Atzera. Azpirozek ezkerrez nola eraman du. Nahiko egin du. Erlek. Azpirozen beste pelota kada bat. Eraman hau ere Erlek. Bolea zetxokoan. Jasoa ingeruk. Zabalera kurtzeko. Tanto ederra Olaetxeak. Polita. Eta Amairu gorriak aurretik. Bolta eman diotea, Asier. Bostez da utxako partziela. 12 eta 8 gautzen egotetik irabazen ari da 13 eta 12. Bai. Epaien laguntatxo bat ere, txikitxo bat ere dute, baina gainantzekoak meritu zein dago tantoak. 13 eta 12. Zeka Josu Olaetxearen zat. Oraindik ez da zenatu zakarekin. Atera du. Erle gerontzun. Olaetxea zabalera gurutzatu, de la fuente jaso. Sakez zuzenean ez, baina ongi ateratzen ari da, Bai. Ezker horma bilatu. Bikaina. Adrianen Azpirozen pelotaka da, eraman Erlek. Ez da aukera bat Adrianek. Bolea zaingeru. Adrianek ezkerra zut. 13 na. Zabaltzen hasi da. Partiduko bosgarren berdinketa. Traketxa jokatu horrein gontan Adrianek, esko ginez aukerakoa zuen, erreboteko zuluan sartzeko ez du gozatu eta gero ezkerrez zabaltzen hasi denean bera. 13 na. Sakea ingeru dela fuente. Hor da eugikoa, 21 urte. Azperekin, aspaldi sinatu zuen aurrera akordioa. Hala segituko du ezta ingeruk. Nire dela bai. Zabalera gurutzatu Olaetxeak, jaso ingeruk. Azpirozte gapote txarra egin dio, ondo moldatu da. Aukerako pelota dela fuenteren zat. Luze jokatzea erabaki. Olaetxeak moztu. Ezkerrez huts, Inigo Erle Oñatiarra. Dena du mutillonek pilotan aritzeko. Gorputz ezagian kilo batzuk hartzea komeni, baina bi esku luze eta dotore pilotaraz mugitzen du. 14 eta 13. Zaka atera Olaetxeak. Ezkerrez aingeru. Zabalera Olaetxeak. Aingeru jaso. Olaetxearen bolea indartsua. Azpirozek, botera eskuinez inertzu atzeratu Erlek eraman. Utzi Olaetxeak. Azpirozen beste pelotaka da bat. Erlek eskuina irez. Azpirozek. Arun. Zendeak gara segiten du protesta, Nahi barrun garbit, izaiak. Olaetxeak aukera, moztu, minik egin gabe. Olaetxeak txokora orain. Dela fuentek ezkerrez atzeratu. Boleaz, Azpiroz.
De la Fuentek atzeratu. Eta partidua gasko irabazi du, Bai. Ezkerrez Erlek. Bostean, Aspiroz. Erlek bostarritik. Aspiroz txantxarrian. De la Fuentek. Oso ongi. No. Orain izango daukera. Ondo eraman Aspirozek. De la Fuentek luze. Ezkerrez jaso. Aspirozek. Erlek eman. Olaetxea Zabalera, boleaz. De la Fuente. Olaetxeak iruti Zabalera. Oso ongi. Barruan da. Oso ongi. Aingeru De la Fuente kutx. Eta 15-13. Eta partida bizi-bizia doa. Zagan nuke lau pilotea oso ongi jogatzen dira. Atxeen eskatu orain Angeruk eta erabakiuna ikutzek. Tanto gorra jogatu dute. Eta 13. 15 dituzte irabazen ari diren Josu Olaetxe eta Arian Azpirozek. Amairuan dira. Aingeru De la Fuente eta Iñigo Erle. Dena bereta gaur Andigoko proletaletoa. Eta esan dako, Olaetxe Azpirozek irabazten baldin badute. Finalari da seguru. Galduta ere aukera asko dituzte. Finalaritan izateko. Urrengo neurketa, Aingeru De la Fuentek eta Iñigo Erlek jokatuko dutelako lehengo gunean Ameiruan galdu zuten Amiano eta Pesetxe. Sakea Olaetxearen zat. 15-13. Sakea atera du. Tanto. 16-13. Sake egindako lehena. Olaetxeak. 10 tanta egin ditu horietatik Sakearekin bat. Josu Olaetxearen Sakea. Hortua baina bote egin Zabalean. Sake atera du, Sake laburra baina ona. Erantzun Erlek. Olaetxeak atzeratu. Bolea Zerle. Ezkerrez Azpirozen pelotak da oso ona. Bolea Zerlek eraman. Pilotaleko de campo ia seminario eraino gordara izan pelota. Bueno. Azpirozeko dutako 5. pelota. Horrelako Grazierekin galdutako ere, ez zen gada. Grazierekin galdutako entza bai. Pilotu dutute. Tengo gunean gehi bederatzi, bai. Olaetxe eta Azpiroz finalari duen dago. Galduta ere finalerdietan, irabazten bali maute lehenengo tokian, baina galduta ere, galduko balute finalerietan da. Tanta jokoan, 14-16. Azpirozek, ezkerrez Zabalera Aingeruk, jaso Olaetxeak, Erle, 3 txokoan, Olaetxea biparetakoa, De la Fuente jaso, Eskuinez Azpirozek, Erle kostetik, Olaetxeak ezkerrez, Aingeru De la Fuentek ezkerrez, Adrian Azpirozek kostetik, Zabalera, jaso De la Fuentek, Azpirozek bostaretik ezkerka da polita, Erlek eskuinez eman, pelota gurutzatu, bostaretik, Azpirozek pelotak da Zabalera, Erlek eskuinez, ezkerrez, airez, Olaetxea boleaz De la Fuentek, jaso Olaetxeak, botera La Fuentek ere Zabalera. Erra? Ze pelota moztu den Olaetxeak eta tanto. Haze tanto hau ere. Ikaina, Xer. Ederra izan da. Ederra. 17-14. Eta noski, Badin eta Aingeru De la Fuentek eta Iñigo Erlek galduko balute, datorren astean, Amiano eta Pesetxearen kontrako partida irabazten duenak, lortuko luke finalerako txartela. Baina horreinik erago ez da butatu. Boleaz Olaetxea txokoan ondo.
De la Fuente gezti jaso. Hemen sortzita amalau. Bolea kada una izan da, baina nik uste eramateko dugu azola. Azkarra egitira dio Asko gustatzen ari zitu Olaetxe, Lehengo guenen ere... Nire bai, eta ez nuen ezagutzen, eta Asko gustatu zitzaidan eta gaur ere bai. Atera dozake Olaetxeak. Erantzun erra. Ederra? Zabalera. Etxe du. Oso de la Fuente gezte bolea bat, bien tartera bota, eta tanto. Hala, pena. Bien tartera bota, biak pelotare bila joan da ez batak eta ez besteak. Batak eskuinez jo behar, besteak ezkerrez jo behar, ez batak eta besteak. Eta 19garrena gorriz ditugu Olaetxe eta Azpiro zentzen. Eta bai, noski, irabazten baldin badute, multzoko lehenengo tokian kokatuko dute. Zalantzari gabe. Kokatu biak irabazten. Zake Olaetxeak. Zakona. Erle jaso. Azpiroz, irutik gozatu zatzera pelota. Erlek ezkerrez airez eraman. Azpirozen pelotaka da. Airez eraman Erlek. Txokoan Olaetxeak. Erlek iruan utzi. Azpirozen jaso. De la Fuente atzelari. Eraman. Bada De la Fuente aurrera. Azpirozen pelotaka da. Bikaina. Bikain Erle? Airez, Erlek eraman. Azpirozen beste bat atzera. Bosteritik, Erle gora. Galdu den laugarren pelota. Eta 20garrena gorrientzat. Bai, 20 eta 14. 11 eta 7 jondirako ez banago, 11 eta 8 bintzat bai. 11 eta 6. 11 eta 6. Atzetik eta... Gero 11 eta 8, eta gero 12 eta 8, eta 12an berdin du, eta 13an berdin du. Zeirauli eman duten partidari. Zake Olaetxeak. Zotamanoz erantzun Aingeru De la Fuentek. Azpiro zen pelotaka da. Erlek jaso. Atzera Azpiro zen. Olaetxearen biparetakoa, efektu eta guzti asko irekira. Azte partidu egiten ari den Olaetxea. 14. Tanto egindako. Azte partidu egiten ari den. 24 eta 14 eta Olaetxeak egindako 14 tanto. Partida berezutuzune asko gustatzen ari zait. Bikote gorriare bai, eta batez ere Olaetxea egiten den partida azpimarratzeko modukoa. Zakea erantzun Aingeru De la Fuentek, Zabalera moztu Olaetxeak, jaso Aingeru. Botaban beste biparetako bat, Aingeru txokora, tanto. 15 eta 21. Eskira pelota aldatzera Aingeru De la Fuente eta Inigo Erle. Eugiko aurrelaria zake ateratzera. Hor da Aingeru. Zake atera. Tanto. 16 eta 21. Bueno, 6 match point tenisan ebiltzen bezala dituzte aurretik. Zalea zera hasta xier. Tenisa... Baki kirol guztiak gustatzen zaizkizu. Bai, dena guztizkit, eta tenisa orain dela gutxi artezen batek jarraitzen, baina azken molan, bai, jarraitzen bai. Zake Aingeru De la Fuentek. Azpiro zen erantzuna aparta. Erlek bostetik. Ezker Olaetxeak. Atzera eskuin izarrek bote txarra egin dio, eta tanto. Lehen ere antzeko zerbait, eta lehen beste bat. Bai, eta biak Erlek. 17 eta 21. Zake Aingeru De la Fuentek. Atera du. Azpirozek ezkerrez ondo erantzun. Erle. Kuñiz atzera. Boleaz, Adrian Azpiroz. De la Fuentek atzeratu. Azpirozek beste bolea bat. De la Fuentek ezkerrez jaso. Azpiroz arrimatutako ezkerrez. Zazerra De la Fuenterentzat. Txokoan utzi. Azpirozek bera. Bikaia. Atzetik etorriz, txokoan berak erabaki. Tanto eta partidua. Ederra. 22 eta 17. Azte partida amaiera eman diotena. Merezi zuen, horrelako amaiera izatea partiduak. Nahi duetat, asko gustatzen zait. 37 minutu.
honen bestez, final erdietara. Multzoko lehenengo tokian, Josu Olaetxe eta Adrián Azpiroz, eta Ingeru Elafuentek eta Inigo Erlek, datorren astean, Amiano eta Jon Apezitxareko jokatu behar, da hori irabazten duena final erdietara. Bueno, pentsatu nahi dut, Olaetxe nabarmenduko digazula, ez da, Asier? Bai, izan dituen bezala, aspaldi ikusi dudan ikuskizunik handiena, pilotaleko honetan mintzat, eta azpimarratzeko modukoa. Azpiroz oso ongela duta, esan behar da oso ondo jogatu dela, baina partidoko izarra Olaetxea zalantzari gabe. Bueno, datorren astean okeraz bali manago, ez zaizu hemen gurekin jogatea tokatzen? Ez, nila... Zera urrutik biliko, ezta? Ez, meni gustura etorreko nahiz ikustea, Donostia ez dut hori. Baina nik lanak bentsat finalera arte jokatu ditut. Bueno, esango dut, datorren astean, aste artean Xabier Urbieta dago. Bai, ezkondu berria, gaina. Aste azkenean, Angel Salaberria. Angel, berria. Ogazila. Bai, eta epaia. Epaia. Segitzen du, ja ez du segituko epaia. Herrian da egiliko da epaia. Bueno, Basier, eskerrik asko, haini horna bekadera, ea protagonistak zer kontatzen diguten. Oso ngaiaki, agur eta agur zu dezalo. Hori da, izango dugu elkarre berri. Adiós. Neskak badakigu nola egin, adi jarri eta elkar lagunduz. Lasai aterako gela zelaira, eguneko eman bar dugu. Gaur bai. Aurrelariekin jokatu behar dugu, bale? Blokeatuta segi. Eutxi, bai! Bultza, beka! Ixo, hemen nerea gaitza. Oso ondo! Ondo! Hori! Venga, aurrea! Eutxi! Eman egurra! Oi! Euskara, bihotzetik Espainetara. Bueno, gurekin galtzaileetako bat, lehenengo aldiz Antigon, Inigo Erle, Oiete Erra, Arratsaldeon. Bai, Arratsaldeon. Bueno, pena, lehenengo partean ondo aritu zerate, baina bigarrenean Olaetxea sekolako partida egin dut, ezin. Bai, hasiera partian ondo hasi gara. Gero Olaetxea sartu anean jokuan apur bat nahaztu edo aldre bestu inozku, eta bueno, pixka norbea lekua metzeuen komodo, eta bueno, ni bintzat lehenengo aldixea joaketan, eta sentsazio onakin. Raro, ez da, Antigon jokatzea? Bai, diferentia, girua oso gertukoa da, hemen aire joko handixea da, eta zentzu hortan, bueno, xarma politia egon frontoia. Eta diet atzelariaren zat, hemen boleaz asko behar zaio pelotari, joko diferente egin behar da hemen. Bai, aire asko, eta batez be aurrian pelotia harrapota, bosgarren kuadro inguruan airez jarteko, eta bai, xarma handikoa. Bueno, galdu egin duzu, baina ez dezertxore pasatzen. Urrengo partidua irabazi ezkero Amiano eta Antxon Apezitxaren kontra, finalerdetan irabazi egin behar. Ni suplente mura sartu naiz, Peñalberri eta gero urrengoa beha joatzen dago. Baina bai, ni partidu bat itxeko torri naiz, baina bueno, Aingeruk eta Peñalberrek irabazte dakoin eta aurrera pasaiti dakoin be. Eskerrik asko, animo. Hale, eskerrik asko. Olaetxeak. Jaso! Esto partido gaur. Erdite aurrea bai. Ama erdite aurrea bai. Bueno, gurekin irabazleetako bat, Olaetxeak Azpirozekin batera irabazi,
Eta sekolako partia egin duzuela Josu, zorionak. Eskerrik asko, bai. Bueno, 14 tanto apuntatu dizkizut egin da, saketik bat, baina guztira 14. Ez dakit, esaten ez bala izango da, ez da, esan 14 partidu erdi arte, urdinak oso ondo haitu dira eta gu ez zinen bezala, ingero urrimo asko sartzen zuen, Inigok eman eta defenditura asko egin du, pelota guzti bultan ekartzen zituen, eta 14 arte sufritzatu gatu zaigu, ez da, defentsan agian zulon bat eukidet hor kostaintzait pixka defenditzea, baina 14 aurrera Adrian Tabiok nik uste gorantz jun garela eta partidua dominatu eta azken egindako partidokin oso gustora bai. Irabaztea importantea zen, galduta ere aukera asko zen dituzten lehenko gunean tanteoz 22-13 irabazten dutelako finalaritan egoteko, baina irabazi lehenengo tokia bukatu duzue. Ez da, genekin matematiko ez da euro, baina Danteo nahiko lehenbiziko partidotik Danteo nahiko nagenula eta baina hortan pentsatu gu irabaztea etorri gara eta bikainatea zegu eta oso gustora. Eta azkeneko tanda berezia, kontrari egin da zutelakoan, Adrian ailegatu txokora eta berak egin. Ez da, goza, ez olako atzelari bat edukitzea, kurritu eta gaina tanto bukatzen duna eta 22. gaina olaia, netza goza da bat, berekin jogatzea. Josu, eskerrik asko eta zorionak. Adrian Azpiroz, beste irabazlea, zorionak. Eskerrik asko. Gustora partidorekin? Bai, partido pozik egindako partidorekin. Josu egindako partido erra, aurrekoa eta hau ere erra jokatu du, bikain, asko laguntzen, eta oso gustora. Gustatzen zaizu aurren ibiltzea eta nolako egin duzun azkeneko tanto, Kontrari egin duzutelakoan da, zeu txokoan. Bai, aurrean ere gustoka dut eta alduanean egiten du zerbait. Aldena. Bi partido jokatu dituzue, biak irabazi, semifinaletara ondo ailegatzen zerate, lehenengo tokian, gustora ez da, txabeketan egin duzuen. Bai, momentuz oso ondo, sentsazio bikainak Josurekin jokatzen oso gustora, eta orain itxaroten, noen aurka eta gogoekin. Eskerrik asko eta zorionak. Eskerrik asko. Onaino. Gaurko kontuak amintxe uzten ditugu, eta badakizu, datorren astean berriro hemen izango gerela, Antigoko pelota txapleketaren 2. astea izango dugu, aste artean eta aste azkenean arratsaldeko 7:00 aurrera. Seguru gustok izango duzuela, eta ez dugu guk ere utxe egingo, zuek ere zutxe egin. Eskerrik asko.